Arratsaldeon ikusle ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur ekainak 9, hortzirala da, asteragoaz egunak utzi zizkigun titularrekin. LGTBIren berdintasunerako legea onartu du Foru Parlamentuak. Abiadura handiko trenaren inguruan gobernua sostengatzen duten 4 alderdiek bilera egingo dute. Nafarroan organo emaileek 125 egin dute gora. Katalina Foixkoa Nafarroako azken erregina gogoratuko dute Navarralde Fundazioak antolatzen duen Noaingo Martxaren 26. edizioan. Komunikazioaren esparruan dagoen hutsunari aurre egiteko asmoz telebista berri bat hasiko da, Blai Gazteon Telebista. Duguna dantza taldearen lehen ikuskizuna, Duguna 1951-1953, Iruñeko dantzarien genesia izeneko erakusketa batean dago ikusgai Kondestableren jauregian. Jaso ikastolako DBH-ko ikasle talde batek han hemenka musikala aurkeztu du. The Hall ikuskizunaren edizio berri bat hartuko du Iruñeko Gaiarre antzokiak. Dena prestuta Arrotxapeako festetarako, gaur hasi eta igandera arte, kontzertuak, kaldereteak, erraldoiak eta giro ezin hobea izanen dira. Hortziral honetako albisteekin, hasteko LGTBIren berdintasunerako legea onartu du Foru Parlamentuak, geroa bairen EH Bilduren, Ahal Duguren, Ezkerraren eta PSN-ren babesarekin. UPN abstenitu eginda eta PPek aurka bozkatu du. Atzo egindako osoko bilkuran Nafarroako Parlamentuak lesbiana, gay, bisexual, transexual, transgenero eta intersexualen berdintasun sozialari eta Nafarroako Foru Komunitatean sexu joera, genero adierazpen eta sexu edo genero identitategatik diskriminatzearen aurkako politika publikoei buruzko foru legea onetsi du. Geroa bai EH Bildu, Ahal Dugu, PSN eta Ezkerra taldeek aldeko botoa eman dute, UPN abstenitu eginda eta PPek aurkako botoa eman du. PSN talde parlamentarioak aurkeztutako foru lege horren xedea da, printzipioak, baliabideak eta neurriak ezartzea eta arautzea, LGTBI pertsonen eskubideak eta benetako berdintasun gauzatua erabat bermatzeko bidea izanik sexu joera, genero adierazpen eta sexu edo genero identitategatiko diskriminazio orokorren prebentzioa, zuzenketa eta deuseztapena Nafarroako gobernuaren eta toki entitaten eskumenekoak diren esparru guztietan. Zehazki eremu zibila, lanekoa eta soziala, osasuna, hezkuntza, ekonomia, kultura, arlo publikoa eta instituzionala aipatzen dira, eta edozein dela ere egoera administratibo edo pertsonala, bizitzako etapa eta gertakizun guztietara edatzen da, benetako babesa bermatuz, berdintasunerako, ikusgarritasunerako eta diskriminaziorik ezarako eskubide urratzera eraman dezaketen egoeren aurrean. Testu inguru horretan zeharkako diskriminazio positiboa sustatzeaz gain, eskubide urraketaren ordaina bermatzen da, historikoki bereizkeria jasan duten kolektiboentzako konpentsazio eta aitortza ekintzak abiaraziko direla agintzen da. Xede horrekin, aniztasuna balio erantzi gisa onartzean oinarritutako aldarrikapenaren aitorpen sozial eta politikoan aurrera egiteko zenbait baldintza ezartzen dira LGTBI pertsonek eta taldeek bizitza sozialeko eta instituzionaleko arlo guztietan parte hartzea eta ordezkaritza izatea errazteko beti ere jokaera fobikoen prebentzioaren eta antzemate goiztiarraren ikuspuntutik. Nafarroako administrazio publikoek eta arartekoek horretan lagunduko dute eta ofizioz jardunaldi izaten dute salaketarik jaso behar izan gabe. Ugalketaren eta genitalen esparruan bermatuta egonen da ugalketa landuko teknikak erabiltza eta horien onuradun izanen dira, haurdun gelditzeko gaitasuna duten LGTBI pertsona guztiak edo eta haien bikotekideak. Gonaden euna eta ugalketarako zelulak izozteko aukera eskainiko zaie tratamendu hormonalak hartzen dituzten transexualei eta era berean arreta urologiko edota ginekologikoa bermatuko da.
Hezkuntza Nafarroako Unibertsitate Publikoa sustatuko du bere gradu eta masterren ikasketa planetan eduki berariazko eta egokiak sartzea, sexu eta genero bestelakotasunaren arloa lantzeko. Legearen aldetik Geroabaiko Virginia Leman aritu da. Lege eraldatzailea dela esan du eta historikoki urratu diren oinarrizko eskubideak aitortzen dituela. EH Bilduko Bakartxo Ruizek LGTBI kolektiboekin batera egin den prozesua berazgarriek lege on hau sortu duela balioetsi du. Ahal duguko Teresa Saez ere pozik agertu da onartutakoarekin. Nuria Medina sozialistaren aburuz adostutako dokumentu handinaiak pertsona ororen eskubideen abanguardian kokatzen du Nafarroa. Ezkerrako Marisa de Simonen esanetan egun handia da, uste baitu onartutako legeak parte hartzean aurrera pausoak ematen dituela eta gizarte garapenerako eredu inklusiboago baten alde egiten duela. Kontrako jarrera izan dute bertzalde regionalisten alderdieku UPN-eko Ana San Martinen esanetan ezin dakieke bizkarrik eman berdintasunari eta eskubidei, baina onartutako legean beste kolektibo batzuenganako diskriminazioak eta urraketak egiten direla irizten dio eta uste du legeak asko duela hobetzeko. Azkenik PPko Ana Beltranek adierazi du lege ideologiko hori errefuxiatu izanak ez duela esan nahi LGTBI pertsonen aurkako boza denik, baina gaitzetsi egin du beste batzuen diskriminazioa dakarrela. Azaldu duenaren arabera ez du behar izanik ikusten berariazko araudi esku hartzaile bat egoteko. Abiadura handiko trenaren inguruan bilera egingo dute gobernua sostengatzen duten lau alderdiek gaur. Madrilek Nafarroarekin lortu nahi duen hitzarmena aztertuko dute gaurko bileran. Abiadura handiko trenaren afera hitz egiteko batzartu eginen dira gobernua babesten duten lau alderdietako ordezkariak Manu Ayerdi garapen ekonomikorako presidente ordearekin. Gaur izanen da hitzordu hori, bilera monografikoa deitu dute gainera, trena eta trenbidearen afera sakon aztertu eta adostasunak erdiesteko asmoarekin. Laukoaren baitan iritzi desberdina daude, ez dira dos jartzen. Aste honetan gainera Mai eta Eledunen batzarrean adierazpen bat onartu zuen Geroabaik UPN eta PPren babesari esker, agiri edo adierazpen horretan jaso zuten Espainiak Nafarroako korridorean hitzarmena adosteko borondatearen garrantzia. Eskuinarekin lerratzea leporatu diote gobernua babesten duten gainerako alderdiek, alegia obra faraonikoak egin zituztenekin bat egitea. Geroabaiko Koldo Martinezek horren aurrean beste irakurketa bat egin du, uste du aurrera pausoa dela euren jarrerarekin bat egitea baita oposizioak ere. Laukoaren baitan hausturarik ez dagoela esan du EH Bilduk, baina bai ordea desadostasunak. Madrilek orain aurkeztu duena garai batean UPN-erekin adostutakoaren oso antzekoa da eta aurrekontua handitu egiten du. Horrekin batez datozela esan du Adolfo Araizek eta batzarren bidez gaia bideratzean ahaleginduko direla esan du. Madrilgo gobernuari orain gai honekin sartu zaio enpresa ere ez zaio egokia iduritzen. Bidegarritasun ikerketarik eta azpiegituraren beharrak islatzen dituen txostenik gabe erabakirik ezin dela hartu uste du Podemos alduguk. Izquierda ezkerrak uste du planteamendu horren aurrean badaudela alternatibak ekonomikoki, sozialki eta ingurumenari begira errespetu handiagoz ariko dena. Osasungintzan Nafarroan berri ona organo emaileek 25% egin dute gora. Datu onak dira Nafarroako organo emaileenak urteko lehen 5 hilabetetan 18 emaile izan dira. 29 giltzurrun, 12 gibel, 2 bihotz, 6 birika, 11 kornea eta 400 trasplantatu dituzte. Orain, 38 paziente daude zain, horietako 31 hain justu giltzurrun baten esperoan. Albiste gehiago utzi dizkigu gaurko egunak. Catalina Foixkoa Nafarroako azken erreginak gogoratuko dute Navarralde Fundazioak antolatzen duen Noaingo Martxaren 26. edizioan. Hau hurrengo ekainaren 18an izango da. Aurtengo lema gure ondarea, gure memoria Catalina Nafarroakoa 1817-2017 izanen da. Hala, Nafarroako azken erreginaren heriotzaren 500 urteurrenak gogoratu nahi dute. Navarraldeko 20 urte baino gehiago antolatzen daraman ekitaldia bere sustraietara itzuliko da urten, Noain Getze ibilbidea berreskuratuz. Akabera beti bezala 1521eko Noaingo bataila gogoratzen duen Jose Ulibarrenaren monumentuan izanen da.
Martxa goizeko 11 abiatuko da, Noaingo Batailaren plazatik 12 aldera, Erdi Aroko zaldunak eta erregina bera lagun izango dituen ibilbidea Getzeko monumentura iritsiko da eta bertan pregoia irakurriko da, Hortzadar taldekoek eskainiko duten aurrezkoaren ondoren. Xabier Irujoa Mezaga, ikerlari, historialari eta Nevadako Unibertsitateko Euskal Ikasketen zuzendari ordea izanen da edizio honetako mezu irakurriko duena. Monumentutik jaisterakoan Hortzadar eta Ardantz eta dantza taldeek euren erakustaldi eskainiko dute Getzeko plazan eta ondoren bazkari bat izanen da Getzeenean. Bazkarira joateko aurretik izen ematea beharrezkoa da. Katalina Nafarroakoaz gain martxak bigarren gertakari bat ekarriko du gogora. Nafarroako defentsa lerro osatzen zuten gazteluen suntxiketaren hasiera. Martxaz gain ohikoa den moduan Navarraldek hitzaldi ziklo bat prestatu du ekainaren 19tik 23 ospatuko dena Iruñeko Zibikan aretoan. Xabier Irujo Gernikako bombardaketaren ondorioez arituko da. Mikel Soraurenek historia osatzen duten elementuez eta identitate kolektiboaz hitz egingo du. Iñaki Sagredok duela 15 urte abiatu zen Nafarroako gazteluen suntxiketa hizpide izango du. Álvaro Adot Katalina Nafarroakoren feminismoaz arituko da eta Peio J. Monteano 16. mendeko Iruñean euskarak zuen presentzia zarituko da. Eta komunikazioaren esparruan dagoen hutsuneari aurre egiteko asmoz telebista berri bat hasiko da. Blai Gazteon telebista, 4 saio izango ditu telebista honek, mahai ingurua, fikzioa, late night delakoa eta bideoklipak. Gaur egun komunikazioaren esparruan dagoen hutsuneari aurre egiteko sortu da Blai Gazteen telebista. Udazkenetik aurrera izango da gazte guztien pantailetan 4 saioko telebista eta horretarako udan zehar egingo dituzte grabaketak. Parte hartu nahi duen gazte orori hurbiltzeko dei egin diote. Izan soinu teknikariak, kamerak, aktoreak edo gogotsu dagoen beste edozini. Azaldu dutenez ez baitako ideia zentzugaberik. Harremanetan jartzeko blai.gaztetv@gmail.com helbidera idazteko eskatu dute. Eta kultura kontuekin jarraituz, Duguna dantza taldearen lehen ikuskizuna erakusketa batean dago ikusgai Kondestableren jauregian. 1951 eta 1953 urteen artean Euskal Herrian zehar herriz herri ibilitako Dugunaren lehen ikuskizunari buruzko jatorrizko 3 oihala handi, 2 agertoki txiki, 12 argazki original eta jatorrizko partiturak. Horiek dira Kondestablearen jauregiko areto goitikoan dantza talde honi buruz ikusi daitekeen erakusketaren osagaiak. Duguna 1951-1953 Iruñeko dantzarien genesia izeneko erakusketa. Gogoetak festaren inguruan delakoari buruz ekainerako prestatu diren jardueretako bat da. Kulturako hizkuntza politikako hizkuntzako eta kiroleko alorreko zuzendari Maitena Muruzabalek eta Duguna dantza taldeko kide eta historialari Tomas Berraondok XM aurkeztu dituzte uztailaren 28 arte ikusgai egongo den eta Dugunaren lehen emanaldia gogora ekartzen duen erakusketaren nondik norakoa. Antzezten zuten ikuskizuna 13 margolan handik eta tamaina txikiagoko beste zenbaitek osatzen zuten, zeinak agertoki ziren folklore izaera markatuko dantzak eta musikak bisortzeko halako moduz non ikusleak eramaten baitzituzten ikuskizunean irudikatutako herri nafarretarra. Erakusketan ikus daiteke material gehienak Duguna dantza taldeak utzi ditu, baina partikularrek utzitako piezak ere badaude. Han hemenka musikala aurkeztu dute Jaso ikastolako DBH-ko ikasle talde batek. Ikuskizuna datorren asteartean eskainiko dute Baluarten. Han hemenka ikuskizun eskainiko dute asteartean, hilaren 13an, 8etan DBH-ko 50 ikasle baino gehiago hartzen dute parte Jaso ikastolaren 5. musikal honetan. Musika, akrobaziak, dantza eta antzerkia uztartzen dituen ikuskizun hau Jaso ikastolak aurkezten duen 5. musikala da. Imanol Janize, Sedu Serna Irantzu Zabaltza eta Nerea Martinezen zuzendaritzapean, Jasoko 12-16 urte bitarteko 50 ikaslek parte hartzen ari dira lan honetan. Proiektuaren helburua euskararen sustapena da, multidisciplinarra den antzerki musikal formatua erabiliz. Aldi berean ikaslei konpetentzia bidez lan egiteko aukera eman nahi zaie bakoitza motibatuta sentitzen den alorrean parte hartuz. Modu honetan disiplina, taldelana, motivazio eta batez ere talde elkartasuna bezalako baloreak landu egiten dira. Sarrerak 12 euroan daude salgai.
Dejol ikuskizunaren edizio berri bat hartuko du Iruñako Gaiarre Antzokiak, gainera oraingo honetan bertsio berezi bat ekarriko dute Nafarroako hiriburura. Dejol ikuskizunaren edizio berezi bat hartuko du Iruñako Gaiarre Antzokiak ekainaren 28tik uztailaren 9 arte. Ikusleek eskatuta antzerkia Iruñara itzuliko da Sanferminetarako espresuki moldatutako emanaldi batekin. Gainera Dejolek artista eta emanaldietan berritasunak izango ditu. Honezkero 1.000.000 bat ikusle baino gehiago sartu dira zuloan. Show fresko eta lotxagabea da, kabaret, antzerki, zirku, musika eta umoren asketa, tonu divertigarri eta provokatzaile batean. Ilana, Let's Go eta Paco Leonen arteko elkarlanaren ondorio, Dejol 2011an estrenatu zen, 2014ko uztailean lehen aldiz Iruñara heldu zen, 2015an itzuli zen, eta 2017an berriro bueltatuko da edizio berezi batekin. San Fermin eta kartelerako ikuskizun ganberroenaren arteko hizkuntza izango da. Azken bisitatik, bira ez dute Espainia osoan bakarrik egin, baita Mexikon eta Argentinan ere. Mexikon denboraldi oso bat eman zuten, Parisen, Kolonbian eta Milanen ere emanaldiak eskaini dituzte. Eta dena prest dute arrotxapean bestei hasiera emateko gaurtik igandera arte, kontzertuak, kaldereteak, erraldoiak eta giro ezin hobea izanen dira. Gaztetxetik botako dute aurtengo txupinazoa lehenago, arratsaldeko 8etan gaztetxea zabalduko dute eta puzgarriak, musika eta taberna izanen dira bertan. Suziria arratsaldeko 7etan lehertuko da. 8etan maiordomo eta erraldoien kalejira kaleak hartuko ditu eta afal orduan bi aukera izanen dira, gazte afaria edo afaria herrikoia. Gaua kontzertuena izanen da, Txosna gunean, Memo, Eskabidean, Talde Sorpresa eta DJ Lubo Tripi izanen dira. Egunez eguneko egitaragua sarean jarri dute ikusgai. Ekainak 9 gaur, goazen eguneko albisten errepasoa egitera titularrekin. LGTBIren berdintasunerako legea onartu du Foru Parlamentuak. Abiadura handiko trenaren inguruan, gobernua sostengatzen duten 4 alderdiek bilera egingo dute. Nafarroan organo emaileek 25% egin dute gora. Katalina Foixkoa Nafarroako azken erregina gogoratuko dute Navarralde Fundazioak antolatzen duen Noaingo Martxaren 26. edizioan. Komunikazioaren esparruan dagoen hutsunari aurre egiteko asmoz telebista berri bat hasiko da, Blai Gazteon Telebista. Duguna dantza taldearen lehen ikuskizuna, Duguna 1951-1953, Iruñeko dantzarien genesia izeneko erakusketa batean dago ikusgai Kondestableren jauregian. Jaso ikastolako DBH-ko ikasle talde batek han hemenka musikala aurkeztu du. Dejol ikuskizunaren edizio berri bat hartuko du Iruñeko Gaiarre Antzokiak. Dena prestuta arrotxapeako festetarako, gaur hasi eta igandera arte, kontzertuak, kaldereteak, erraldoiak eta giro ezin hobea izanen dira. Eta bertzerik ez gaurkoz, mi esker zuen arratagatik eta asteburu ona izan. Gu astelenean itzuliko gara, beti bezala arratsaldeko 3 antzinera. Aio! Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Ez egin paso organikoaz. Bereizi eta birziklatu gai organikoen hondakinak.
Hau ez da zaborra. Biziak baizik. Ongarria eta energia baizik. Gai organikoen hondakinak birziklatuz, energia aurrezten dugu eta ongarri kimikoen erabilera gutxitzen duzu. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.